berri ezale, urtin jarben gara gaur, zuberoan ikusten duzu, furgoneta geldik daukagu, errepide bazterrean, talde aldaketa egin behar dute, azken talde honek bete du bere urtegia, malo bordo egin dituzte errepidean, eta orain beste talde etorriko da, korrikan bi talde ari dira egunero eta labor duz gelditu gabe, otxandio nasi eta irunera arte, txanda aldaketa horrentxe egitera doaz, mauletik pasagarri gara, ikusi ditugu, ume asko, eskola garaia izanik, jende talde polita ibilida, baita aurreko kilometroetan ere, orain zuberotik pixkana-pixkana ari gara batetik Nafarro berera sartuko gara, Baigorri aldera, han izango gara arratsaldean lauterdiak aldera, eta ondoren Izpegiko lepoa pasa, eta Nafarroan izango gara Baztan aldean, Elizondon zazpiterdiak aldera sartuko lakorrika. Arratsaldean ere izango duzu gure berri, ondo izan.